Aupa gazteok eta ezain gazteok. Hemen gatoz bloke honetako bigarren hitzaldiarekin. Joan astean eman genuen hitzaldi bat pixkat, mundu garaikidearen ikuspuntu panoramiko zabal txamarra ematen zuena. Eta aste honetakoan arlo bat enfokatuko dugu bereziki. Pixkat arlo existentzialaren, espiritualitatearen eta erlijio fenomenoaren inguruko angelua enfokatuko dugu, baita ere, gaur egungo mundu konplexua ulertzeko panorama zabalago honen barruan eta horren baitako angelu moduan, ez da? Pare bat gauza, batetik, esan beharra, asko simplifikatzen jardungo dugula, gai hau delikatua delako, eta angelu askotatik nabartu eta impugnatu beharko litzatekelako aipatzen den oro, eta zentzu horretan simplifikaziotik ariko garelako, minutu jakin batzutako hitzaldietan egin behar zen bezala, eta, zentzu horretan, oinarrizko kontzeptu batzuk ematera abiatuko gara, ez da? Eta bestetik, egokien alizateken da hau, beste batutan egin izan dugun moduan, galdera, zalantza, ohar eta abarri erantzunez aurrez aurre egitea, baina aurten horrela grabatzea tokatzen da, eta aurrela egingo dugu aurkezpen baten laguntzaz, ez duzue nire aurpegi hau etengabe ikusi behar izango, eta nik uste, usteko moduan gaudela aurkezpena, ezta? 3 bloketan emango dut hitzaldi hau, lehenbiziko blokea izango da oinarrizko kontzeptu batzuk ulertzea, zer den arlo existentziala, zer den espiritualitatea, zer den fenomeno religiosoa. Ondoren, bigarren blokean tradizio espiritual batzuen zapolera hurbilpen bat egingo du. Eta hirugarrenean, pixkat gaur egungo mundu garaikidean arlo hau nola kokatzen den eta zea honetan dagoen aipatuko du. Ea luze egi gabe, 3 blokeak egiteko moduan garen aurkezpenaren laguntzarekin. Pasa behar nuen bigarrenera, eta hasi gaituk. Uste, beste pantalla bat konpartitu behar nuela. Lehenbiziko zera, ez da? Garbi dago guteko inok ez dugula eskatu jaiotzea, eta hemen erori garela, ez da? Galdetiko banizue zein diren zuen existentziako, zuen bizitzako galderarik sakonenak, demagun galdetzen dizuela, eta egin ditzagun 30 segundu isilik galdera honekin. Ariketa hau egin izan dugu denbora gehiagorekin, klase presentzialetan hainbat urtetan, eta ez bakarrik unibertsitatean, baita unibertsitatetik kanpo beste kontinente batzuetan ere, eta oso kultura eta adin desberdineko jende izan arren, arbelera atera eta beti galdera berdinak ateratzen dira, ez da? Norbait adierazten du gizaki ororen barruan, hor dabiltzala bueltaka, antzeko galderak arlo honi dagokionean, ez da, azten da jendea galdetzen, nondi gatoz, nora goaz, zer dago heriotzaren aurretik eta ondoren, zer da beraz ondo bizitzea, ze zentzu dauka bizitzak, hor ateratzen da galdera sorta bat, multzokatzen hasi ezkero zergatiaren, bizitzaren zergatiaren, eta bizitzaren zertarakoaren galderak ateratzen dira, eta simplifikatzeko badaukago deitzea zentzuaren galderak edo existentziaren galderak. Egia da, zentzuaren nozioa zabalagoa dela, ez da? Aurreko egunetan ikusi izan dugu baita ere, zentzuak pertsonak
bizitzaren zentzua eraikitzen duenean, ez da iman materiale erabiltzen duela, ez duela nolabait arlo existentzial azken honek monopolizatzen zentzuaren esparrua, ez da inundik ere. Baina bada, nolabait izan da, zentzuaren esparruaren azken horizonte existentzialaren inguruko galderen esparrua, ez da. Zentzuaren galderak deitzea badaukagu. Zentzuetan, zera eginez ez, redundantzia hortan eroriz, zentzuak baditu bi adiera, ez da, batetik zentzuak adierazten du norabidea, nondik gatoz, noragoaz, bizitzan existentzian ere, nondik dator existentzia eta noragoa, badu horrelako nozio bat, eta bestetik esan nahia, ez da, ze esan nahi, ze signifikado, ez dauka bizitzak, ez? Eta, bueno, izakiak zentzuaren galdera existentziala hori egiten duenean, badaude nolabait bi adiera hauek inplikatuta. Eta hemen ikusten duguna, da nolabait, hau etengabe agertzen da galdera hau egiten den orotan, eta ematen du gizakiok, homo sapiens garenetik, hau da, dakien gizakia, dakiela ohartzen den gizakia, badu etengabe agertzen dela, ez? Izaera galdetzaile hau, eta nolabait formulatuko genuke gizakiak baduela irekidura konstitutibo bat, edo izaerazko, berezko irekidura bat. Gizakiak bere dimentsio existentzial honetara, ez da, nolabait esateko hemen jarri ditugun hitzekin, ez da, gizakiak kultura eta garai guztietan agertu duela modu desberdinetan, eta gradu desberdinetan, nolabait esan da gehiagorako, infiniturako, sakonagorako, da errealitate gehiagorako, errealitate sakonagorako, nolabait esan dako joera bat, egarri bat, galdera bat, antsia bat. Oso modu desberdinean agertzen dena, eta horri nolabait deitzen diogu gizakiaren izaerazko edo berezko irekidura existentziala, nolabait iduri duenez gure espezieari dagokiona, ez da. Zentzu hontan, egia esan, biluzik gaude, gizakia biluzik zegoen orain dela milaka urte, eta biluzik egoten jarraitzen du irekidura existentzial honen inguruko galdera, egarri eta antziari dagokiona, ez da, zentzu hortan, zientziak gauza asko erakutsi digu, eta gauzak nola funtzionatzen duten, nola eraiki diren, gauza asko ari da deskribatzen, baina nolabait irekidura existentzialaren inguruko galdera, zentzuaren inguruko galdera beste esparru bateko da. Hainbat mai ingurutan eta puntako zientifikoekin eta hainbat aldiz aztertu izan da eta geronek ere antolatu izan ditugu horrelako mai inguruak eta hori da zientzilariek beraiek askotan aipatu izan dutena, ez da zientziarena dela esparrua, metodo jakin bat duena eta horizonte jakin batzuk dituena, eta nolabait arlo existentziala bere bidea eta bere autonomia duela, ez da, badaude ukipen guneak, jakina ezin daitekelako ez batean, ez bestean edozer gauza esan ondoko arloari buruz, baina nolabait arlo zientifikoa arduratzen den moduan neurtu daitezken gauza eta neurtu daitezken metodoen bidez, eta metodo zientifikoa izeneko erreminta simplea dirudien, oso potentea den erreminta baten bidez ari den moduan, jakintza esparruak zabaltzen, arlo existentzialak du bere jardun propioa, realitatearen simbolizazioaren bidez erantzuten dio arloari, ez da. Piskat kokatuta gero, ez, arlo existentziala zer den eta izaerazko irekidura hau formulatuta gero, pasako gineke lehen definiziora, ez da, eta da, zer da espiritualitatea, ez? Esango genuke, espiritualitatea dela, aipatu dugun irekidura existentzial horren inguruan egiten dugun jarduna. Ohartu jarduna, sustantiboa, dela hemen klabea, ez da espiritualitatea,
da jardun bat. Ez da irikidura existentzial hori bera, irikidura existentziala denok dugu, ematen du homo sapiens sapiensaren izaerazko ezaugarri bat dela, baina espiritualitatea da horrekin garatu daiteken edo ez garatu edo garaitzen ez den, jardun bat, zentzu hortan autu elementu bat bada, ez da, espiritualitatea. Eta jarduna, nolabait esan da, esan dezakegu, gizakiak irekidura honen inguruan, historikoki, hainbat kultura eta zibilizazioetan beti egin izan duela, askotan, egin izan duela, nolabaiteko jardun bat, irekidura honen inguruan, irekidura existentzial honen inguruan, irekidura existentzial honi erantzunez, edo nolabait irekidura existentzial hau landuz edo garatuz. Ze jardun? Agertzen dira batzuk, meditazioa, doitza, gogo eta filosofikoa, ekintza, jaia, ospakizuna, ritoa, ekintza simbolikoa, egon daitezke, normalean jardun hau garatu izan du gizakiak modu kolektiboan, eta bai modu individualean ere, modu individualean garatu izan duen ere, beti eduki du nolabait dimentsio kolektibo bat gizakiaren jardun espiritual honek, beste edozer, beste gehienak dimentsio kolektiboa duen moduan gizakiaren historia. Erlijioa, espiritualitatea horrela definitu badugu, goazen orain erlijioa definitzera. Zer da erlijioa? Erlijioak, pluralean erlijioak, izango lirateke, espiritualitatea mamitu duten korronte historiko handiak, edo espiritualitatea mamitzen duten korronte historiko handiak, ez da? Nolabait esan da, eta hau ikusten dugu ez historian horrela izan dela, ez da? Erlijioen muinean, edo sakon-sakonean, ia beti ageri da persona oso emblematiko baten edo batzuen esperientzia espiritual oso berezi eta sakon. Eta nolabait ematen du kulturak, zibilizazioak, herriak, beti saiatu izan direla sakoneko esperientzia espiritual potente horiek atxikitzen, horiei forma ematen, eta nolabait hurrengoi transmititzen. Nolabait esan da, esperientzia espiritual potente horien inguruan tradizioak sortzen, kulturak sortzen, hori atxiki, hori forma eman, hurrengoi transmititu, esperientzia espiritual horretako onena edo aldutena hurrengoi transmititzeko. Eta zentzu horretan, erlijioen muinean hori egongo litzateke, ikusiko dugu, pixkat aurrerago erlijioek kapa desberdinak hartzen dituzte da historian, eta gauza asko nahazten direla erlijioetan, honetik eta txarretik, konbila artean beti. Baina bai egia da, asko aipatu izan dutena, ez da erlijioek milaka urte dituzte normalean, gizaldi eta mende asko daramaten baita lantzen, eta gizakia ulertzen saiatzen, eta hortan, zentzu hortan, jakituria handia pilatuta dago, erlijioetan, ez da? Gogatzen duenik, gure psikiatra lagun jakintzu, ezagutzen duan jakintzuenetako batek, aipatzen duela, ez bera harrituta dagoela, gaur egun psikiatriak aurkitzen gizakiarengan metodo empirikoekin aurkitzen ari den afirmazio eta teoriarik berrienetako elementuak berak ja kontatuta ikusten dituela Bibliako libururik zaharrenetan, eta baita ere budismoaren tradiziorik zaharrenetan, gizakiaren psikologiari buruz, eta hainbat gauzari buruzko jakintza izugarria dagoela pilatuta, ez. Eta ez da harritzekoa, hauek milaka urtetako tradizioak direlako, eta aldiz guk ditugun gure ideologia modernoa berriz askoz berriagoak dira, ez da. Berreun hirurehun urte daramate modernitateko ideologiek, eta beste hauek berriz askoz ibai luzeagoak dira, bere gauza nahaziekin, ez gero. Aipatuko dugun moduan, ez. Bi definizio eman ditugu, batetik zer den espiritualitatea, irekidura horren inguruko jarduna, eta zer diren erlijioak, pluralean,
espiritualitatea mamitu duten korronteak, ez da? Bi metaforarekin ulertuko dugu, erlijioen eta espiritualitateen arteko dialektika edo lotura hau, ez da? Espiritualitatea baldin bada ura edo H2O molekula, erlijioak lirateke ibaiak, eta espiritualitate hori kanalizatzen duten ibaiak, ez da? Egia da, ura purua, H2O purua ere, ez dela existitzen, bere, guk ez dugu inoiz H2O purua edaten, ez? Kalte egingo liguke gainera, guk edaten dugun ura beti dago gatzez eta beste hainbat mineralez eta nahastua, beraz, zentzuetan espiritualitate purua ere ez da existitzen. Espiritualitatea mamitzen da, normalean, garai batean, kultura batean, giza esperientzia kolektibo batean, eta horien garapen luzeak dira, nolabait izan da, erlijioak, ez? Beste era batera esateko, espiritualitatea bada mintzoa, mintzatzeko dugun ahalmena, gizaki guztiek duguna, ez? Erlijioak izango lirateke hizkuntzak, bai? Mintzo hori kristalizatzen duten hizkuntzak, ezta? Eta, zentzu horretan, ez? Bi metafora hauek laguntzen dutela kokatzen bi kontzeptu hauen inguruko elkarreragina eta dialektika, ez da? Erlijioi buruz, zerbait gehiago, ez da? Etimologia bat duzu ez dela hitzen jatorria, ez nundi datozen hitzak, erlijioak ematen du, hainbat etimologia jatorri baditu, baina, ezagunena ez da religare izango litzateke, ez da? Zer da religare, erlijioaren azpian dagoen etimologia, ligare da lotu, ez? Ligar, zerbaitekin lotu, eta kasu honetan, esan nahiko luke, gizakia bere jatorriarekin, bere sakontasunarekin, bere existentziaren iturriarekin berriz lotzea, ez da? Hori izango litzateke pixkat, erlijioaren sakoneko etimologia, eta nolabait lehen esan dugunean apur bat abundatuz, zergatik, ez da, erlijio eta espiritualitatearen arteko garapen hau, espiritualitate purua zergatik ez da existitzen, espiritualitate individual eta purua, gizakia izaki soziala delako, izaki linguistikoa delako, eta dena bere hizkuntzan ematen duelako, gizakia izaki kulturala delako, eta denekin kultura egiten duelako, ez da? Eta gizakia izaki simbolikoa delako, ez da? Eta ulertu ezin duen hori, ezagutzen ez duen hori, simbolo bidez ematen saiatzen delako, ez da? Zentzurretan horregatik daude lotuta nolabait, orain aipatu ditugun bi kontzeptu nagusi horiek, ez? Espiritualitatea erlijioetan nola mamitu den historikoki eta nola mamitzen den gaur egun. Pixka bat, aipatuko dugu erlijioaren fenomenologia galdera hau egiteko, ez? Aipatu dugu pixka kontzeptualki zer den espiritualitatea, zer den erlijioa, baina pixka bat deskribatu egin behar dugu erlijioaren fenomenoa, eta horretarako erlijioaren fenomenologia izeneko jakintzaren adarra erabiliko dugu, haien kontzeptuak erabiliko ditugu. Erlijioaren fenomenologia, fenomeno hau aztertu dutenek, nolabait esaten dute, gizakia homo sapiens denetik, gaur egungo espezie hau garenetik, etengabe agertu direla aztarnak gizakiaren jardun espiritual edo erlijioso batenak. Ez hau da, ematen duela gizakiak etengabe kultura eta garai desberdinetan bilatu eta bilatzen duela, esan dezagun bere existentziaren jatorri edo iturriarekiko nolabaiteko konexioa. Nolabaiteko harremanak, horren aztarnak agertu direla, aztarna arkeologiko eta kultura guztietan. Zentzu horretan ematen du, hasierako garai haietatik gaur daño, zibilizazio desberdin eta momentu historiko
guztietan, gehienetan, majoritarioki, gizaki espiritualak intuitu duela nolabait errealitate honek, bizitzaren errealitate honek, baduela fondo bat, ez? Baduela fondo edo ondo sakonago bat, ez? Euskaraz fondo atxerekin idazten dugu, ez? Ondo, ez? Nolabait errealitateak baduela ondo konstitutibo taupada sakonago batetik datorrela hau guztia, ez da? Eta baduela kodigo sakonago, barruragoko bat gure existentziak hau izango litzateke nolabait jardun espiritualaren intuizio amankomun nagusia, ez da? Egia da, hala ere, hemen, ez, badaudela bi aukera guztiz inteligente eta guztiz zilegi, ez? Eta da esatea, baietz, ez? Intuizio hori, intuizio egokia dela, eta gure existentziak baduela ondo sakonago bat, bai? Nonbaitetik gatozela, badagoela zentzu barruragoko bat guzti honetan, bai? Eta beste aukera da esatea, ezetz, ez? Ez dagoela gure existentziak ez duela ondo sakonagorik, ez duela zentzu sakonagorik, behar bada, ez? Kasualitate atomiko batetik gatozela, ez gatozela inondik, ez gatozela inora, honek ez daukala, bai? Sakonagoko esan nahi edo zentzurik guzti honek, ez? Zentzu horretan esan behar dugu, bi aukerak direla, ez da? Inteligenteak, ezin dugula esan aukera bat adimentsuagoa denik bestea baino, edo behintzat unibertsitatean, ez, dagokigula bi aukerak enpatean uztea, ez da nik uste hori dagokigula unibertsitatean, ez esatea nola pentsatu behar duzuen, nola pentsatu behar den, baizik eta, ez esatea, enpate batean kokatzea, eta aipatzea, planteamendu hauek biak izan ditezkela bizitzarako inteligentziaren ikuspuntutik, planteamendu adimentsu edo inteligenteak. Orduan, zentzutan, enpate horretatik, enpate hori argi ustetik abiatuko gara, ez? Egia da, jardun espiritualak edo espiritualitateak egiten duela hemen lehen autua, ez da? Bizitzaren edo existentziaren ondo sakonago horren autua, eta nolabait aukera egiten duela bizitzaren, existentziaren ondo, fondo, edo iturri, edo esan nahi sakonago horri lekua egitearen aldez. Bizitzan, ondo horri leku bat egitea. Izango litzateke, espiritualitatearen eta haren mamitze erlijiosoaren autua, ez? Bizkat, itzuliz, erlijioaren fenomenologiak erabiltzen duen kontzeptualizaziora, ondo edo iturri kontzeptuak gehiago guk erabili ditugu, baina erlijioen fenomenologiak misterio kontzeptu erabiltzen du, M handiz, maiuskulaz, hau da, ez du esan nahi misterio txua den zer gauza, baizik eta misterio hitza erabiltzen du izendatzeko erlijio edo tradizio espiritual desberdinek existentziaren ondo, iturri, taupada edo esan nahi sakon hori izendatzeko duten kontzeptuak biltzeko misterio hitza erabiltzen du, ez? Hau da, erlijio batzuk jainkoa moduan izendatuko luketena, edo batzuk beste izen batekin, ala, edo espiritu handia, edo budismoaren kasuan, itzalean uzten den ondo hori, ez da? Orduan, esan dezagun, misterio kontzeptu hori, errealitateen ondo edo iturri hori dela, erlijio edo tradizio espiritual desberdinek erdigunean duten elementua, ez? Elementu honek, elementu guztiz zentral honek, espiritualitatean, bi ezaugarri izango genuke dituela. Erlijio desberdinetan agertzen diren bi ezaugarri. Batetik, trascendentzia, trascendentzia esaten dugunean, ez gara ari importantzia, edo garrantziaz, baizik eta
trascendentziak kasu honetan esan nahi du erlijioek, tradizio espiritualek formulatzen eta lausoki modu desberdinetan intuitzen dutela, sakoneko misterio hori, balizko iturri edo ondo hori, harago dagoela. Ezin dugula guk geure pentsatzeko ahalmenarekin harrapatu. Ezin dugula kontzeptualizatu, ezin dugula ulertu edo izendatu. Hori da pixkat erlijioek duten intuizio nahiko komuna, ez da? Biblian adibidez badago pasarte bat, ez? Badizue Biblia dela azkenean, hainbat historio ipuin, fikzio, historio real, poesia, hainbat genero nazten dituen liburu bilduma bat, eta momentu, olako pasarte batean, balizko pertsonaia batek esaten dio balizko iturri edo ondo hori errepresentatzen duen ahotsari, esaten dio, zein zarazu, ez? Izen bat jarri nahi dio, nor zarazu, ez? Eta ahots horrek erantzuten dio, ni naizena naiz. Hau da, ezin didazu izen bat jarri. Ze izen bat jartzen baldin badiazu, esan dizut izen bat nor naizen, pentsatuko duzu ulertzen nauzula izen horrekin, ez? Eta nolabait, tradizio espiritualek formulatzen dute modu desberdinetan, ondo hori errealitate ulertezin bat dela. Behar bada hurbildu gaitezke sentimentuen bidez, ekintzen bidez, neurri txiki batean filosofien bidez, baina nolabait esan da hurbilpen hutsak izango dira. Hau, egia esan, ezaugarri hau garrantzitsua da eta metafora txiki batekin ere azalduko dugu, ez? Esango balute moduan tradizio espiritualek, hor dago txingurri edo inurri bat, ez? Txingurri edo inurriak, badakigu, dituela pentsatzeko gaitasun batzuk, badu burmuina, beraz operazio mental batzuk egin ditzake, baina pentsatzen dugu ezin duela matematika edo gure soziologia ulertu inurriek zergatik, bere buruak mugak dituelako. Antzerako zerbait planteatzen du gizakiaren burmuinak ere baditu gaitasun ikaragarriak, baina bere mugak ere bai inurriak moduan, ez? Eta errealitatean ondo hori kontzeptualizatu eta ulertzeko mugak izango lituzke, errealitate hori txingurriarentzat gauza asko harago dauden moduan, guretzat ere nolabait existentziaren ondo hori harago dago gure ulertzeko gaitasun zerebral horretatik. Hau ezaugarri interesgarria da, formulatzen duelako antidoto bat fundamentalismoaren kontra. Fundamentalismoa zer da? Fundamentalismoa da pentsatzea zu daukazula egia osoa. Egon daiteke fundamentalismo religiosoa, fundamentalismo politikoa, fundamentalismo ideologikoa, fundamentalismo kulturala, gauza askotan. Fundamentalismo religiosoa ere, bada, tentazio bat, baina hau, trascendentzia hau, serio hartu ezkero, badago antidoto bat, zergatik, esaten baduzu, tradizioek beren puntu askotan esaten duten moduan, realitate funtsesko hau berez ezin dugula ulertu, eta guk jartzen dizkiogun izenak, edo guk jartzen dizkiogun irudiak, edo guk horretaz esaten dau pentsatzen duguna, hurbilpen soil bat dela, edo metaforak direla, hurbilpen simbolikoak direla, horrek eraman zaitzake pentsatzera beraz bestearenak ere hurbilpenak direla, eta inork ez daukala, honetan, egia absolutu. Beraz, balizko iturri, misterio, edo ondo horren lehen ezaugarria, trascendentzia. Eta bigarren ezaugarria, presentzia. Eta hemen badago kontra esan edo paradoxa txiki bat, ez? Religioek nolabait esaten dute, misterio konstitutibo hori, realitatearen azpian dagoen taupada hori, batetik, haratago dago, trascendentea da, ezin dugu ulertu, ezin dugu atzeman, baina bestetik hemen dago presentzia dauka, ez da?
errealitatearen taupada bada, errealitatean ere, beraz, badago. Eta, nolabait, religio formulatzen dute, misterio hori, errealitatearen ondo sakon hori, dagoela gizakiaren bihotzean, dagoela gertatzen diren gauzetan, historian, dagoela gizakiarengan, dagoela naturan, dagoela nolabait errealitatearen baitan presentzia bat duela, ez da? Eta presentzia hori, erlijio bakoitzak, modu desberdinean garatzen du, simbolizatzen du, eta ospatzen du. Izan da, beraz, hor, nolabait, bi elementu hauek, ez? Transzendentzia batetik, eta presentzia batetik, eta bi elementu hauei buruz, erlijio bakoitzak egiten ditu, nolabait, hurbilpen edo garapen maila desberdinak, ez da? Hemen, ohar batzuk egin behar ditugu, ez da? Aurrera segitu horretik, eta da, oso modu simplifikatuan azaldu dugula hau, askoz, zalantza eta impunazio gehiago merezi ditu esan ditugunak, baina, esan dugun honek, baina, denbora mugatua daukagu honetarako, eta bestetik, egin dugun autua da, erlijioen muinean edo erdigunean dagoen mezu espiritual hori pixkat ezaugarritzea, ez da, egia da, gero erlijioen dituztela beste hainbat elementu historian zehar hartu dituztenak, eta beti dituzten funtzioak, eta barrez. Orduan, ni asko gustatzen zait izatea erlijioek geruza desberdinak dituztela, intxaurra bezala adibidez, ez? Intxaur bat hartzen badituzu zuhaitzean, intxaurra berdea da. Azal berde bat dauka, gainera asko zikintzen duena ikutzen baduzu, eskuak beltz uzten dizkitu denborarekin, da jagoiarekin ere ez da kentzen, beraz, intxaurra edo zuhaitzean da gauza bat, azal hori kentzen zaionean, oskol gogor hori agertzen zaio, bai, hemen daukagu guztiot iruditxo bat, bai, intxaurraren azal berdea, kentzen zaio gero oskol gogor hori, oskol hori puskatu duen behar da, barruan mintz badauka, eta mintzaren barruan dago intxaurrearen barruan, nutritiboena den, zela hori ez, ale hori ez. Erlijioetan ere, beste gauza batutan bezala, ze geruzari begiratzen diogun, geruza bakoitzak kolore desberdina dauka, eite desberdina dauka, zapore desberdina dauka, eta kasu honetan ere, gu, esan dezagun, minutu gutxi hauetan, aritu gara, asko simplifikatuta esaten, intxaurraren, alearen ezaugarri batzuk zein diren, ez da. Eta hau beste erabatera esan da, esan dugu erlijioak ibaiak direla, eta ibaiean batetik ura daramatela, hau da, intuizio espiritual hori, espiritualtasuna, baina erlijioek hemen ikusten dugun moduan, daramate atxedio, baina daramate gatza, ze ura inoiz ez da purua, eta ura etengabe gatz mineralekin nahastuta dator, gero erlijioak ere lokatza eta inguruko lurrak daramatzate, ibaiek, adarrak daramatzate, ibaiek, plastikoak daramatzate, gaur egun behintzat ibaiek, eta kutsadura ere bai, ez da, orduan, erlijioetan gauza asko daude nahasian, ikuspuntu historikotik gauza asko aztertu beharko genituzke, beraz, ezin dugu hemen dena agortu, baina ohar hau egitea garrantzitsua da, ez, muinekoen ari garela, hori nahi dugu pixkatu lertaraztea, ikasgaiaren barruan daukan logikagatik, baina ez ahaztu hor, askoz gai konplexuago baten barruan ari garela, eta beraz denbora labur honetan, simplifikatzetik asko daukala egin dugu labur. Goazen pixkat bigarren atalera. Bigarren atalean, oinarrizko kontzeptu hauek atzean utzita, ikusiko ditugu tradizio espiritual batzuek ze hurbilpen egin duten orain aipatu dugun honetara, ez da. Bi aukeratu ditugu, gehiago daude jakina, baina denbora mugagatik, beste batzutan 3 edo 4 landu izan ditugu, baina hemen 2 landuko ditugu, ez? Bat, ekialde deitzen dugun horren errepresentatibo, emblematiko izan daiteke budismoa, eta mendebalde deitzen dugun honen errepresentatibo tradizio, izan daiteken tradizio espirituala kristautasuna. Ez pixkat bi horien
lehen zapore batzuk besterik ez ditugu hartuko, ez? Honetan beti dauka sentsazio, ze hauek oso itsaso zabalak dira erlijio hauek, eta izugarrizko aberastasuna, eta adiberean izugarrizko nahasmendua, nahasketa daukate beren baitan, eta sentitzen naiz pixkat itsasoa esplikatzeko balde bat hartzen moduan, ez? Aldugun neurrian balde bat hartuta saiatuko gara itsasoa esplikatzen, itsaso hauei buruz zertxo bait esaten, ezta? Bueno, lehenbizi Buda, pixkat apartatu egingo naiz, Budari hitzarik ez egiteko. Bueno, Buda, ezta? Personaia historiko bat izan zen, 2500 urteko garai hartako Indian sortu zen pertsonaia bat, Siddhartha Gautama, ikaragarri interesgarria, nik uste. Honen bizitza bereziki ezagutzen kontatzen den lehen zati hori, ezta? Hau tradizioak kontatzen du zela printze bat, bere jaurerrian bizi zena oso babestua dena zeukena, ez? Errege izatera destinatuta zegoen, eskondua zegoen, aurra bat zuen, bizitza esan zagun konpontua zeukan alde guztietatik, baina bazeukan, alabit esan da, lehen aipatu ditugun galdera, bizitzaren sakoneko galdera horien inguruko ezin egon jakinmin handi bat, eta ihes egiten du, ezta? Bere destinotik, hau da, bere errege izateko destino horretatik ateratzen da, dena uzten du, eta bidez bide doa nolabait egia sakonen horren bila, tradizioak esaten du, hainbat eta hainbat bide probatzen dituela, garai hartan Indian eta hinduismoan proposatzen ziren hainbat bide, ez da asetzen, ez, aurkitzen dituen bideekin, eta nolabait, tradizioak esaten dela zuhaitz baten azpian erreka bati begira, eta hor nolabait datorkiola argiztapena edo nolabait ikusten duela, ikusten du esperientzia, ikuspen, esperientzia espiritual oso potente bat, hain potentea ere izan beharko zuen, 2500 urte ondoren ere, horretaz hitz egiten ari gara, ez da, eta ez hemen, baizik eta, egun budismoa ia, tradizio espiritual global bihurtzeko bidean da, eta honetaz, ez dakit batetik milaka eta milioika pertsonaren ibilbide espirituala norabidetu edo argitzen lagundu du, eta egun kontinente guztietan esan zagun, Budaren irakaspenak uin handi bat sortu duela, ez da. Nolabait, hor pixka eta aipatzen ditugu Buda gazteak, ikusi zituen 3 elementua, ez da, gaixotasuna, zahartzaroa eta heriotza, ere ustez, bere gazte garaian eskutatzen zitzaizkion 3 elementu, eta nolabait, hoiei erantzunez hasten da, bere irakaspena, ez da. Aipatuko du, asko sinplifikatuta, sufrimendu psikologikoa pairatzen duela gizaki orok, eta sufrimendu psikologikorako horrelako lotura bat badugula, eta sufrimendu psikologiko honen jatorrian desio adiktiboak daudela, desio adiktiboak dituzten makina batzuk garela askotan gizakiak, eta desio adiktiboak poliki-poliki desaktibatzen eta gainditzen joan behar dugula bide espiritual honetan, ez da. Ondoari buruz, hau da, gizakiaren existentziaren fondo edo sakoneko iturri horri buruz, ez du esaten zer den, gehiago esaten du zer ez den, eta esaten du oro har mundu honetan izan dezakegun esperientzia sensorial oro, eta nolabait gure ni edo egoari lotuta dagoen esperientzia oro ez dela, balizko ondo hori. Beraz, nolabait dei egiten du gure nia, gure egoa gainditzea, gure ego edo nia energia fisiko eta psikiko desberdinen gurutzaketa bat besterik ez dela, eta hori desagertzera deituta dagoela, eta hori
gainditu behar dugula planteatzera, eta nolabait asko behartuta behar bada, baina ustutzearen bide espiritual bat planteatzen du. Gizakiak ustu egin behar du, bere nitik ustu behar du, bere desio adiktiboetatik ustu behar du, bere loturatatik ustu behar du, beti ere moderazioaren bidetik, eta nolabait planteatzen du ibilbide espiritual bat 8 bidezken bidea deitu izan zaiona, eta denak ez ditugu aipatuko, baina nolabait simplifikatu daitezke, aipatzen dituela jakituriaren inguruko bide batzuk, ulermen eta pentsamendu egokia behar dugula, eta hor bereziki ulertu behar dugula gure nia, ezin dela izan gure bizitzako elementu zentrala, eta nolabait nia ilusio faltsu bat dela. Bestetik baita ere meditazio, arreta, ahalegin, eta nolabait meditazio, tradizio meditatibo bat jartzen du martxan, eta horri konzentrazio gaitasun horri garrantzia handia ematen dio, eta hirugarrenik etika bat planteatzen du, bereziki konpasioaren etika bat, konplexuagoa dena, garai hartan, baina nolait hola simplifikatuko dugu, jakinduria bide bat, meditazio, konzentrazio, arretaren bide bat, eta baita ere etika konpasioaren bide bat. Hori izango litzateke beti ere budismoaren muina oso modu simplifikatu egian esan da, jakina, gero budismoak zibilizazioetan egin ditu hainbat bide eta txertatu da hainbat herrialdetan eta nahaztu da eta lokaztu da jakina, bere ibai konplexuago batean. Beraz, usten dugu aipatuta, lehen tradizio espiritual edo uin handia, ekialdeko emblematikoa, eta orain, pasako gara pixkat, mendebaldeko tradizio espiritual eragile edo emblematikoa, eta honetan, bestean Siddhartha Gautama izeneko pertsonaia aipatu dugu moduan, Nazareteko Jesus pertsonaiarengan zentratuko gara, Nazareteko Jesus ere pertsonaia historiko bat da, kasu honetan 2020 urte, 2021 inguru urte jaiotakoa, Palestinan, herri txiki batean, gure handik begiratuta Euskal Herriarekin nolabaiteko paralelismo batzuk bat dituen herri batean, herri txiki asko inperio handiagoen barruan, nortasun identitate borroka bat bere baitan duen herrialde okupatu baten baitan, eta tamaina aldetik, eta badaude paralelismo batzuk garai hartako Palestinaren eta egungo Euskal Herriaren artean, eta hor sortzen da tradizio israelita edo judaikoan sortzen den pertsonaia bat, itxura guztien arabera, oso esperientzia espiritual berezi eta sakona izan zuena, eta bere esperientzia eta mezu horren uina, izugarrizko eragina izan du eta gaur arte irauten duen uina da, ez da? Kasu honetan historioa pixkat ezberdina da Budarekiko, hau ez da printze bat edo pertsonaia berezi bat hasieran, pertsonaia aski xume eta pobrezia erlatibo batetik sortutako pertsonaia bat da, azten nolabait irakaspenak ematen eta eskema batzuk apurtzen ditu, eta imaginatu, ez dakit Euskal Herrian kokatuta, dagoela Euskal Herrian tradizio bat esaten duena, etorriko dela, orain, Euskal Herria askatuko duen, Frantzia eta Espainiako zeretik askatuko duen askatzaile bat sortuko duen Euskal Herrira, eta tradizio hori dagoelarik, etortzen dela pertsonaia bat, eta hasten dela, ez dakit, Intxaurrondoko Guardia Zibilen kuartelera joan, eta Guardia Zibilekin musean jokatzen, eta Bilboko, ez dakit, prostituten kaletara joan, eta prostitutekin jaialdiak eta dantza saioak antolatzen, ikastaroak pixkat, azten dela pixkat eskemak apurtzen,
teorian askatzaile bati dagozkionak. Bueno, pixkat, ulertzeko aipatutako paralelismoak dira, baina bai egia da, pertsonaia honek garai hartako hainbat eskema apurtu zituela, hainbesteraino zer, gurutze batean hilda bukatu zuen garai hartako botereen eskutik, ezta? Kontua da, nolabait, Nazareteko Jesusen esperientzia espiritualaren mezuan, nolabait esan da, izango litzateke lehen teoria orokor horretan aipatu dugun ondo hori edo bizitzaren iturri hori edo bizitzaren azpian dagoen esan nahi edo taupada hori maitasuna dela edo maitasunezko errealitate bat dela. Hau da, zeintzotan bere garaian aipatzen zen jainkoa edo bizitzaren iturri edo ondo hori maitasunezko errealitate bat dela. Maitasun taupada bat dela, beraz, maitasunetik gatozela, eta maitasunera doazela, existentziaren taupada edo esan nahia maitasunezko bultzada bat dela, eta, hori dago pixkat esan horrengo zera honetan, eta horren ondorioz beraz, zentzua edo ondo bizitzearen bidea, bizitzaren zentzua, maitasunez bizitzea dela, Hemen alare kontuz, ze maitasun hitza, modu askotara erabili liteke. Zentzu honetan, Nazareteko Jesusek eta ondoren etorrien tradizioak planteatzen duen nean maitasuna ez da ari maitasun erromantikoaz, ez da ari sentimentu horretaz, hau da, sentimendu erromantiko horretaz bikote batekiko, maitasuna aipatzen duenean gehiago ari da empatia bestearekiko, empatia orokor bati buruz. Esan dezagun, ororekiko, eta bereziki sufritzen ari denarekiko jarrera empatiko orokor bati buruz. Eta zentzu horretan, maitasuna ardura praktiko bat da. Tradizio honetan, maitasuna ez da sentimendu bat, hainbeste edo sentimendu romantiko bat, baizik eta empatia orokor bat eta ardura praktiko bat. Tradizio honetan, edo Jesus zen mezuan, maitasun espiritual hau, edo bizitzaren zentzuaren ertigunean dagoen maitasun hau, jarrera bat da gehiago, ekintza bat, zer egiten duzun besteen alde, nola bizitzaren, eta ze empatia duzun besteekiko. Eta zentzu horretan, hau, exigentzia handi xamarrekoa ere izan daiteke, bereziki, ikuspuntu espiritual honetan, hau igual behar bada ulertuko da, esango bagenu, bizitzaren sakoneko taupada edo azpian dagoen ondoa, iturria, jainkoa, maitasuna bada, eta ororekiko maitasunetik bagatoz, zeintzuk izango lukete lehentasuna maitasun honetan, planteamendu honen arabera, lehentasuna dute okerren daudenak, gehien sufritzen ari direna. Ama batek, baldin baditu 10 haur, eta 10 haur seme alaba horietatik, batzuk baldin badute karrera on bat, eta beste batzuk drogaren ondorioz bizi baldin badira homeless moduan kalean, ama edo aita horren maitasunaren lehen ardura, homeless hori izango litzateke, eta ez hainbeste ondo doakien horiek. Orduan, maitasun edo empatia orokor horrek tradizio honetan lehenik begiratzen dio okerren dagoenari, edo nolabait sufrimenduarekiko empatia jarrera bat badu. Zentzuetan badu baita ere lehen aipatu dugun beste tradizioarekiko lotura handi bat. Baita ere, esan ezagun, Nazareteko Jesusen planteamendu hau oso planteamendu radikala dela, ideologikoki o politikoki inkluso, planteatzen duelako lehentasuna ematea empatia orokor honi eta bereziki sufritzen ari direnekiko, eta beraz, badu salaketa implizitu bat, eta esplizitua ere bai, egia esan da,
bere idatzietan eta hitzitan, salaketa implizitu eta esplizitu bat une oroko botere edo establishmentarekiko, ezta? Nolabait esan da, momentu batean badago metafora bat, oso gogorra, Nazareteko Jesusek erabiltzen duena, eta esaten du, jostorratz, hori da jostorratz baten burua, esaten du, zaila, errezagoa da jostorratz baten burutik ganbelu bat, bai, kabitzea, aberats bat, jainkoaren erreinuan kabitzea, baina jainkoaren erreinua, nolabait deitzen dio, lehen esan dugun, bai, maitasun dinamika honi, ezta? Nolabait, zer esan nahi du? Gizakia dagoen bitartean bere aberastasunari edo diruari lotuta edo botereari atxikituta, bi gune handiak, ez? Boterea eta dirua atxikituta dagoen gizakiari zaila egiten zaiola, ez? Planteatzen den maitasun espiritualitate honetan kokatzea, ez? Beraz, zentzu horretan bada insistentzia nahiko arradikala ikuspuntu honetatik, ez? Hau da, kristautasunaren muinaren formulazio bat, kristautasunaren nahiko hasierako autore Agustinek aipatutako, ez? Maitatu eta egin nahi duzuna, ez hori izango litzateke hasierako kontsigna, ikusiko dugu, ez? Kristautasunak ere, beste erlijio lana moduan, ze ibilbide historiko egin duen. Eta beste era batera esan da, eta honekin pixkat kristautasunarekin bukatzeko, hauek izango lirateke kristautasunaren bi kontzeptu edo bi proposamen nagusiak. Ez batetik, konfiantza, hau da, konfiantza bizitzaren, unibertsoaren sakoneko taupadan, ulertzen delako unibertsoaren sakoneko taupada edo gure existentziaren sakoneko taupada maitasuna dela, eta maitasunari gatozela. Beraz, konfiantza basiko edo sakon bat bizitzan, eta bestetik zaintza, bai? Besteak zaintzea. Bai, zaintza hitza baita ere maitatzetik dator. Maitasuna jarri ezkero, nola maitasuna nahazten den gaur egun, maitasun romantikoarekin eta beste bat gauzekin, behar da, zaintza hitza zehatzagoa da, bai? Nazareteko Jesusen tradizio honetan esan nahi dena ulertzeko. Beraz, nolabait bi mezu horiek izango lirateke kristautasuna oso gehiegi simplifikatuta laburtzen dutenak, ez? Hau da, batetik konfiantza, ez? Eta bestetik zaintza. Budismoa eta kristautasuna aipatu ditugu, labur-labur, itsaso horietatik balde txobana bakarrik hartuta, eta, bakarrik esan hori, ez da hori ditugula baita ere hinduismoa, aberastasun ikaragarria duena, ikusiko dugu Leicester pelikula bat, nahiko ondo agertzen dituena hinduismoko intuizio batzuk, ne hinduismoan adibidez asko gustatzen karma yogaren, Bhagavad Gitatik planteatzen den ekintzaren yogaren tradizio hori azaltzea, beste Gandhiren jarrera edo estrategia politiko ez bortxazko, ez violentoa ere, hinduismoaren barruko intuizio espiritual honetatik dator. Beraz, hinduismoa ere da beste itsaso bat, judaismoa ere da beste itsaso bat, islama ere da nolabait beste itsaso bat, eta ondo edoki horri ere sarreratxo bat egitea, beste, gure errealitate global honetan, eta gure errealitate lokal honetan ere, beharrezkoa dugulako, ez? Horrekiko empatiaz eta haien sakontasunaren aitorpenez hurbiltzea. Hor daude Afrikako erlijioan ere, ez? Badituztenak bere intuizio interesgarriak, oso lotuta, segurazko gaur aipatu ditugun kristautasunaren eta beste hainbat gauzekin, baina badituzte baita ere elementu batzuk, Ameriketako erlijioak ere zer esanik ez, beraz, erlijioen panorama askoz zabalagoa da, baina, saiatu gara laburpen moduko bat egiten, eta nolabait bukatzeko zati honekin, bigarren zati honekin, bukatzeko hirugarrena laizter hasiko dugu, baina bigarren zati honekin bukatzeko, nolabait esan da,
metafora hau erabiliko dugu, ezta? Buda eta Jesus ikusi ditugu, segurazko gizakiaren historian, uhinik zabalenetakoak eta eragilenetakoak sortu dituzten bi pertsona, ezta? Eta nolabait irudika ezazue esango balute moduan, ez, nolabait budismoa adibidez, ez, formulatuko balu moduan, ez, hau da gure hitzetan esan da, esatea, bueno, zu zeu, Jon, bueno, bera, hodei batetik sortu zara, ez duzuzuk eskatu, baina erako batean konturatu zara, hodei batetik bera doan tanta bat zarela, eta laster itsasoan desagertuko zarela. Eta gaina laster hori, ez dakizu den datorren urtean, hemendik 40 urtera, hemendik 20 urtera, edo bihar, ezta? Edo zen momentutan gerta daiteke zure tantaren desagertze hori heriotzaren itsaso zabal horretan, ezta? Bueno, hodeitik zatoz, itsasora zoaz, eta nolabait budismoak esango luke, ez du zentzurik ni horretan pentsatzea, ze ni hori ez da ezer, momentuko tanta bat zara, ez? Eta berez, sakonean beste zerbait zara. Hori izaten du budismoa bere hizkuntza, nia inpugnatuz, edo nia nolabait gaitzetziz hori gainditu behar dela proposatuz, eta horretarako bide espiritualek planteatuz, kristautasunak ere beste hizkuntza batean antzeko zerbait esaten du. Ni hau da gure izatearen planteamendu egoikoak edo egoistak gainditu behar ditugula, eta bestearekiko empatia dela bizitzaren zentzua, eta azkenean orotasuna, bai, izango den bukaerako itsaso horrekiko harremana bilatzea maitasunetik maitasunera. Hizkuntza eta modu desberdinekin, eta baita ere azentu desberdinekin, azentuak ere aipatu behar ditugu, baina hau nolabait esaten dute erlijio guztiek, eta hau komunean dute, esatea, ez du zentzurik, bai, bizitzaren jarrera egoikoak, hau da, zure bizitza pasatzea, zure tantaren forma hori ederretxiz, zure tanta horretan jarriz kezka guztiak eta besteekin borroka eginez, konparatuz beste tanta guztiekin, ze azkenean, beste tanta guztiak bezala, ura zara, ez da? Ur zara eta itsasoan urtzera destinatuta zaude. Hala ere, berez, badituzte beraz, erlijioek oso puntu komun funtsezkoak eta bukaeran planteatzen duten etikan ere antzeko elementuak badira, baina azentuak desberdinak ere uste dut aintzat hartu behar direla, ez da? Budismoa abiatzen da nagusiki sufrimendu psikologikoa saiesteko behar horretatik eta nolabait desioak desaktibatzeko horretatik, horretarako nia desaktibatzeko zera horretatik, eta kristautasunak berriz azentu gehiago jartzen du maitasun aktibo horretan, ez duen besteko azentua jartzen sufrimenduaren saiestea, nolabait esango banu moduan, zuk maitatu, zaindu jendea, ez? Eta bizi eskaini eta besteei eskainita, ez? Eta sufrimendua baldin badatokizu, lepoan hartu eta segi aurrera, ez? Baina helburua edo bizitzaren zentzua jarrera hori da, ez? Badira, azentu desberdinak batek behar bada jotzen du gehiago meditaziora eta jakintzara, tradizio meditatiboa gehiago landu da ekialdean, eta nolabait tradizio espiritual ekintzaileagoa edo sendatzaileagoa gehiago landu da mendebaldean kristautasunaren eskutik, beti ere erlijioaren muinera joan da, gero beste kapak aparte utzi. Baita ere aipatu erlijio guztiek, tradizio espiritual guztiek, nolabait 3 elementu hauek kombinatzen dituztela, bihotza edo sentimendua, burua edo adimena, eta eskuak edo ekintza. Erlijioak ez dira bakarrik zer sinisten duzun, askotan erlijioetan sakonean ez da hain garrantzitsua zer sinisten duzun filosofikoki jainkoa badago, ez dago, baizik eta nolabait badira sentitzeko modu batzuk, proposamen batzuk, baitere pentsatzen duzun, ulertzeko filosofia batzuk, eta nagusiki planteatzen dute etika bat edo jokabide bat, ezta?
Eta, bueno, asko laburtuz, hiru elementu hauek nolabait asko laburtuz, ia esaten dugun, ez da? Nolabait erlijioek esango lukete, eta euskal poeta baten hitzak hartuz, batetik hori, ez garela gure baitakoa. Baduela guzti honek, gure existentziak baduela dimentsio sakonago bat, baduela zentzu bat, hau ez dela kasualitate soila, beraz, badugula trasfondo sakonago bat, eta bizitzaren zentzua dela, batetik, trasfondo sakonago horrekiko kontaktuan, nolabaiteko kontaktuan bizitzea, eta bestetik, baina eta nagusiki, hori baina ikuso lehenago, besteekiko, urkoarekiko, aizparekiko, anaiarekiko, nolabait esan da, jarrera batekin, arekiko gertutasun batekin bizitzea, nolabait esaten dutelako, egoa, gure egoa, hau da, ni neure jon hau, sakonean hautsa dela, ez dela, badagoela zerbait nire jon honen hauts edo tanta horretatik barrurago dagoena, eta beraz ez duela merezia, izan da bizitza egoiko horrek, eta modu desberdinean, esan dezakegun, jarrera espiritual hauek desaktibatu nahi dituztela, saiatzen direla desaktibatzen gizakiaren dimentsiorik destruktiboenak, nolabait empatia etika orokor bat planteatuz. Baina, hau dena, izango litzateke erlijioen nahiko muineko elementua, eta aipatu behar da, erlijioak egin duten historian egin duten bidean zehar, kapa gehiago hartu dituztela. Segurazko zuetako asko zaudete hori galdetzeko diziatzen, baina erlijio hori bada, niri itxiz eskita erlijioaren inguruko beste gauza asko, eta beste arau eta beste historio asko. Orduan, nolabait, hau zati importantea da, hau da, erlijioak intxaurrak bezala, intxaurrak baina askoz gehiago ere, hainbat gehiago dituztela, orduan, erlijioaren muinean egongo litzateke mezu espirituala, nolabait, modu simplista egi batean azaltzen saiatu garena. Bestetik, erlijioek muin espiritual horretatik garatzen dituzte oinarri filosofiko batzuk, eta hauek ere importanteak dira, zuk esaten duzu errealitatearen muina maitasuna dela, eta maitasuna jarrera aktibo bat dela, horretatik sortuko dira implikazio filosofiko batzuk, adibidez berdintasuna. Denok beraz berdina gara. Jainkoaren maitasunetik baldin bagatoz, hau da, denok sakratua gara, ez pertsona bakoitza duintasun sakratuzkoa da eta berdina da. Beraz, nolabait, gizakien berdintasuna ere eratortzen da askotan espiritualitate batetik, eta asko aipatzen da gaur egun Habermas batek, eta ikuso Frankfurteko eskola, eta gaur egun filosofo potentenetakoek aipatzen dute, adibidez, nolabait, mendebaldeko tradizio ilustratua berdintasuna egalite, liberté, fraternité, frantzieko irautzako kontsigna nagusien sustraian ere, neurri handi batean, kristautasunaren muin espirituala dagoela, Greziako filosofiak daudela, hau da, oinarri filosofikoek ere badituztela sakoneko genealogia batzuk, ezta? Beraz, bigarren geruza oinarri filosofikoak, hemen ez dugu sakonduko, ze hau luzeegia litzateke eta gainditzen gaitu askogatik. Eta, baina, erlijioek badituzte baita ere beste elementua, erlijioek komunitate funtzioak egin dituzte, identitatea sortu dituzte, erlijioak txertatu dira zibilizazioetan, txertatu dira estatuetan, txertatu dira, gizarteetan azkenean, ez? Eta jakina, 2005 edo 2000 urtetik ona, erlijioak ze gizarte motatan txertatu dira, gizarte agrikoletan. Gizarte agrikolek ze egitura dute, sexuen arteko bereizketa handiko gizarteak izan dira. Beraz, erlijioak ere txertatu dira jakina, gizarte matxistera, gizarte sexistetan, gizarte gerrazaleetan, botere ekonomikoa dominatzen dituen gizarteetan, hau Marxek oso ondo esan zuen, Marxek erakusten digu,
gizarte guztietan sakoneko interesak eta sakoneko boterea klase dominatzaile ekonomikoek dutela, ez da? Eta horiek manejatzen dutela historioa, eta horiek baita ere erlijioak manejatzen dituztela haien interesetarako. Eta beraz, asko luzatuko litzateke erlijioaren opiotasuna, eta hainbat eta hainbat elementu daude hemen, ezin ditugunak hemen agortu, ez da? Bakarrik esatea, hemen muinetik zabaleraino, erlijioen identitate, botere eta gauza funtzioetaraino, bidea asko dagoela, eta lan handia dagoela hori aletzen, ez da? Guri adibidez, iritsi zaigu, beste bat puntatu hasiko naiz, ez? Nazareteko Jesusen tradizioa aipatu dugu, eta Nazareteko Jesusen mezuetako bat izan zen, arauak gainditu behar direla. Gizarteko arauak, boteredunek jartzen dituzten arauak, oro har gizakiak beren buruari erlijioetan da jartzen dizkien arauak, ez direla funtsezkoak, eta nolabait konsigna dela, maitatu eta egin nahi duzuna, ez da, arau guztien gainetik edo azpitik. Baina, obviamente, erlijio bat bihurtzen bada zibilizazio bateko erlijio nagusi, zer gertatzen da, zibilizazio horretan, erlijioari ematen zaiola, behintzat gizaldi askotan eman zaiola, arautzeko funtzioa. Eta beraz, arauak, jokabide sexualen eta jokabide etikoen eta gauza askoren arauak jartzeko funtzioa erlijioari ematen zaio, nahiz eta berez erlijioarenak edo espiritualitatearenak ez izan. Orduan, momentuntan, erlijioetan nahasketa handia dago, eta kosta egiten da pixkat hemen igari egitea berdin islamarekin ere, ez? Txerria ez jatearena da, islamari gero erantzi zitzaion arau bat, ematen du, txerri epidemia bat egon zelako, txerria jatea etzalako komeni, eta erlijio hori eman zitzaiolako kontsigna hori emateko funtzioa, ez da, berez, ez da, islamaren barruan dagoen mezu espiritualari lotutako arau bat, txerriarena eta beste asko. Hor, berizketa horiek egitea, nik uste garrantzitsua dela zertaz ari garen ohartzeko. Eta, txapa honen ondoren, guazen hirugarren atalera. Agintzen dizuet hirugarren atala askoz laburragoa izango dela, eta hirugarren ataleko galdera da arloaren kokapena mundu garaikidean. Ez gaur egun, aipatu dugun erlijioen realitate hori gaur egun zertan den. Gure 21. mendeko 2., 3. hamarkadako mundu garaikide honetan. Lehen grabazioa moztu egin zaigu eta berreskuratuko dugu, eta zati honetan landuko dugu ja, hitzaldiaren azken zatia, 3. ez da? Arlo existentzialaren kokapena gaur egungo abagunean, gaur egungo mundu garaikidean, 6 puntu dira eta espero dugu luzeegi ez jotzea, ez da? Horretarako berreskuratuko dugu aurkezpena. Ia. Hirugarren blokea, ez da? Arloaren kokapena mundu garaikidean. Lehenbiziko kokamodua gaur egun, ez da? Ez mundu osoa, baina munduko herrialde askotan, gehienetan esan zegoen, gaur egungo arlo espirituala eta religiotasuna gizarte laikoan kokatzen dela, ez da? Gizarte laikoak esan nahi du, botere egitura bat, estatu egitura bat, eta beraz gizarte egitura bat, eta gizarte horretan erlijiotasun desberdinak eta erlijio gabetasun desberdinak onartzen dira horrelako planteamendu bakar batek erdigunea hartu gabe. Egia da laiko hitzak berez hori esan nahi du, ez? Plaza zabala esan nahiko luke, egia da laizismo hitza baita ere erabiltzen dela eta badudela laizismo korronte batzuk nolabait erlijioen kontra, erlijioen kontrakotasun korronte batzui laizismoa deitu izan zaiela, baina berez laiko hitzaren
esan nahi lehena eta jatorria ez da hori, ezta? Eta gaur egun gizarte laikoa nolabait horri deitzen diogu. Egia da, bueno, gizarte laikoak ere ez direla nolabait bakoitzak baduela bere ADN edo bere gene espirituala, ez da berdina, ez dakit Euskal Herria edo Euskal Herriko gizarte laikoa edo Turkiako gizarte laikoa edo Txinako gizarte laikoa edo Japoniakoa, ez? Gizarte bakoitzak badu ADN edo genetika espiritual bat, neurri handi batean gure balioak, gure gizarte balioak, eta beste hainbat gauza gure tradizio etikoak, eta badute erlijiotasun baterekin eta tradizio espiritual batzukin lotura, beraz, nolabait gizarteak ez dira zentzu hortan berdinak eta neutralak, baina neutralak ez izanik ere, gizarte laikoak planteatzen du, erdigunean plaza jartzea, eta hortik nolabait irekita egotea gai hau bizitzeko edo ez bizitzeko modu desberdin. Badaude ahotsak esaten dutenak, beste era batera planteatu behar litzatekeela hau, eta sustraia kontuanago hartu behar ditula lurralde bakoitzak, eta baina, esan ezagun, gaur egun planteamendu nagusiak direla, hau gizartearentzat ona izateaz gainera, erlijioentzat beraientzat ere ona dela gizarte laikoan, ez nolabait, erlijio bakoitzaren onena ateratzen duelako inor nolabait erdigunean egon gabe edo botereari atxigita egon gabe. Bigarren, hau izango ditzen bizkat, gizarte laikoaren irudi bat. Bigarrena bizkat konplexuagoa da, eta da Europar erresaka. Egia da, Europa, gai espiritual erlijiosoari dagokionean, ez dela gaur egun bataz besteko gune bat, bataz besteko kontinente bat, eta hemen prozesu bereziak gertatu direla, ez da? Nolabait esan da, badakigu, ez? Kristautasuna hasieran sortzen da, bazterreko erlijio moduan, ikuso persegitua den erlijio moduan, eta Erromatar inperioaren bukaeran aldiz bihurtzen da nolabait zibilizazioko erdiguneko erlijio, eta gero, garrantzitsuena, erdiaroa deitutako horretan, erdialdura deitutako garai zentral garrantzitu xamar horretan, nolabait kristautasuna bihurtzen da Europaren artikulatzaile, nolabait ez? Europako artikulatzaile, gizarte artikulatzaile nagus, ez bakar, baina bai nagusietakoa garen papera hartzen du. Oroar, ez kristautasuna bakar, baizik eta eliza, izan da, kristautasunaren erakundetze moduan, ez da? Horrek dituen implikazio askorekin, beste gero horren garapen moduan sortzen da ilustrazioa, eta gaur egun ezagutzen dugun modernitatea pixkat horren mutazio bat ere bada, baina utziko ditugu elementu horiek, kontua da, hainbat mendetan elizak hartu zuelarik Europar gizartea, Europar mundua nola izan da artikulatzeko funtzioa, eta noski horrekin batera, noski botere funtzioak, jakintza funtzioak, ezagutza funtzioak, unibertsitatea sortzen, hainbat gauza, horrek gero ondorioak ditu, batetik ondorioak ditu religiosoki, azkenean horrek bai eskatzen duelako, ondorio bezala askotan ekartzen duelako erlijioaren distorsioa, erlijioa sorturik, lehen aipatu digun Jesusen planteamendu hauetatik, ez da oso errez eskontzen, gero nola egiten duzun horrekin, zibilizazio baten erdigunean dagoen erlijioa. Baina baita ere, eta garantzitsuena horrek ordainerazten dio oso peaje importante bat, oroar elizari eta baita ere zehar bidez kristautasunari, ez da? Zergatik, historiako urrengo fasea datorrelako, nolabait esan da, iraultza burgesekin, ez da, burgesiak klase emergente bezala egiten du bere iraultza, gero hortik etorriko da kapitalismoaren nagusitzea eta burgesiak iraultza egiten duenean egiten du Europan, ez Ameriketan, baina Europan iraultza burgesa sortzen da garai hartan zegoen boterearen kontra, eta garai hartan zegoen botereetako bat eliza zen. Orduan, Europan bereziki gelditzen da hor automatismo bat,
muskolo bat moduan automatikoki aktibatuta, aurrera bidea eta progresismoa Elizari kontra egitearekin datorrela, eta beraz, Eliza eta zehar bidez erlijioa dela, nola izan da, hautsi beharreko aurrean dagoen botere hori eta gainditu beharreko zerbait moduan. Hau egia da, Ameriketan ez dela gertatzen horrela, Ameriketan ere irautza burgesa ematen da berdin eta garai berean, Frantziako irautzaren garai berean Ameriketako burgesiaren irautza egiten eta konstituzioa eta bar, baina, bauka berezitasun bat, Ameriketako irautza hori burgesiak ez du egiten, ez da ideia, Frantziako ideia berberekin egin, ez du egiten aurrean dagoen Elizaren kontra, Eliza Ameriketan ez dago botere bezala tradizionalki sustraitua, ez da? Orduan, ematen du horrek ondorio bezala ekarri duela, gaur egun oraindik ere estatu batuetan, eta oroar, esan ezagun, erlijiotasuna askoz elementu normalagoa dela, askoz portzentaia handiagoak direla fededunak, eta ez bakarrik fededunak, bizik eta eliztarrak, eliza desberdinetan, bai eskerrean, eskuinean, eskerra alternatiboan, hau da, zera politiko guztietan erlijiotasuna eta erlijio gabetasuna normaltasuna handiz tratatzen dela, ez? Eta Europan berriz, ez, badago oraindik aktibatuta nolabait izan da erresaka hori, ez? Hemen jarri dugu itsasoaren erresaka badakizu zer da, ez? Korronte baten ondoren, itsas gora baten ondoren, itsasoak tiratzen du atzeraka eta korronte handi bat sortzen da kontrara. Eta hor, bueno, Europan bizi izan dugu, zeren ikusten dugu gure unibertsitateetan, gure eskoletan, gure hedabideetan, telebistetan, eta bar horren ondorioak izan dira denbora askoan, da, bueno, hor gaudela, ez, hortik gatu zela, eta hori ulertzeko interesgarria da Europa eta Ipar Amerikaren arteko desberdintasuna, eta, bueno, hori dela, ez momentu enten Europan dugun errealitatea ulertzeko modu bat. Zentzu hortan, erlijio fenomenoari buruzko soziologoek, erlijioa soziologia ikuspuntutik ikertzen dutenek, esaten dute Europa munduan araua baino gehiago, askotan pentsatu dugu Europa dela munduaren araua, eta Europan gertatzen dena, gertatuko dela baitaren munduan, eta bar, esaten dute ez telestikoa hortik, ez dizkoa zela hortik tiruak, ematen duela gai honetan Europa gehiago dela salbuespena, araua baino ikusirik gaur egun zer gertatzen ari den beste kontinente batzutan, ez da? Izan ere, eta hurrengo hirugarren puntura pasatuz, ematen du, eta datuek esaten dute, erlijiotasuna gaur egungo munduan, 21. mendeko mundu garaikidean, errealitate dinamikoa dela, bi zentzutan, batetik indarra duela, erlijioak bizi-bizi duela, eta bestetik, erlijioak aldatzen ari direla baita, erlijioak evoluzionatzen ari direla, eta errealitate dinamiko xamar bat osatzen dutela. Eta bestetik, igual daturik importanteneatakoa da ukipen handiagoa, erlijioak askoz gertuago daudela elkarren gandik, hau da, lehen lurralde bakoitzak, kontinente bakoitzak, zibilizazio bakoitzak, bazuela bere sustraia, eta aldan beste kontinenteko sustraia nolait urruti somatzen zela, eta orain berriz lurralde berean ditugu sustraiak nahaztuta, hau da, islama ere hemen dago, kristautasunaren jarraiduraren zati bat hemen dago, budismo elementuak hemen daude, eta oro har planteamendu espiritualen plaza daukagu leku askotan. Beraz, zentzu hortan, erlijioak bihurtu dira fenomeno globalagoak eta dinamikoak, nolabait esan da. Eta hor, lehen esan dugu moduan, abiadura eta egoera desberdinean doaz, Asia, Amerika, Afrika, lehen esan dugu Europa, pixkat aspektu honetan Europak bizi duela erresaka propio bat, eta, oro har, igual, mezua hau izan liteke, ezta? Jarraitzen duela gai honek gaur egungo mundua ulertzeko, eta inkluso gaur egun munduaren dinamismoa ulertzeko elementuetako bat izaten. Ondoren, laugarren puntua da, pixkat nola kokatuko litzateken hau, aurreko astean, pixkat landu izan dugun,
legorandu dugun hipermodernitatearen kontestuan, ez da? Hipermodernitatea, beraz, erdigunean pertsona hiperindividuala, hiperindividualista, eta pertsona hiperindividualista horren joera narzisista, hedonista eta autorreferentzialak pixkat erdigunean jartzen dituen sistema ekonomikoa, ekonomiko, politiko eta soziala, ez da? Hor, hipermodernitatearen prototipo hiperindividualista horretan, jakina erlijioak ere interpelatuta daude. Printzipioz, erlijio tradizioak tradizioek ez dute bat egiten hiperindividualismo horrekin. Ikusi dugu, justu bestelako nia gainditzeko, desio adiktiboak inpugnatzeko, komunitate zentzua eta empatia zentzua lantzeko mezua dutela nagusiki. Baina, nolabait esan da, badago, nolabait esan da, hipermodernitate honekin koherentea litzateken espiritualitate estilo bat ere gero eta gehiago indartzen, ez da? Hipermodernitateak bultzatzen duen balio zentraletako bada norbera ondo sentitzea. Batetik sentitzearen kultura da nagusi, eta ondo sentitzea jartzen du hipermodernitate honek individualismoaren barruan gauza guztien helburu moduan, edo nahiko zentrala den balore moduan, ondo sentitzearen nagusitasuna, eta esan dezagun sortu dela hor ondo sentitzearen industria oso bat. Ondo sentitzeko terapia maila guztietako, terapia fisiko, psikologiko eta espiritualak sortu dira, eta hor, nolabait, ondo sentitzearen industria ikaragarri zabal horretan, espiritualitatea ere, nolabait, inkorporatzen hasi da, ez da? Nolabait, eskaintza hipermoderno horrek barruan, espiritualitatea ere txertatzen da, ez? Horretik hor galdera, ez da? Espiritualitate individualista likido bat sortu da hipermodernitate honetan, hori izango litzateke behar da gure garai honetako galderetako bat, bereziki kontestu Europar edo mendebaldeko gizarteetako kontestu honetan. Zentzu horretan, honek erakusten du, lehen esan dugun, aipatu dugun, ongizate industriaren irudiak dira, ez da? Mota guztietako eskaintzak daude gaur egun, erdigunean jartzen delako ondo sentitzea, ez? Eta hemen badago, tendentzia bat, espiritualitatea ere ulertzeko, ondo sentitzeko behar dugun sakontasun dosi txiki hori, edo ondo sentitzeko behar dugun sakontasun dosi hori moduan, ez da? Egia da honek, oroar tradizio espiritual arnaz luzekoekin ez duela guztiz bat egiten, ez da? Arnaz luzeko tradizioek badituzte, obviamente, elementuak honetarako, gaur egungo mindfulnessa adibidez, budismoko tradizio espiritualetatik sortua da, eta abar, baina ematen du religio edo tradizio espiritualek barruan duten mezua askoz harago doala ondo sentitzetik, eta ondo sentitzeko moda edo industria luze edo handi honen parte izatetik, ez? Besteak beste, espiritualitate honek planteatzen duelako niaren gainditzea, empatia bat, komunitate zentzu bat, sustrai zentzu bat, eta baita ere, espiritualitateak balio dezakela ondo sentitzeko, baina baita ere, behar bada alderantziz, ez? Zure bizitza komplikazioetan sartzeko, edo besteen alde ematen duzun bizitza azkenean erioz bihurtzeko, edo abarrez. Beraz, esan dezagun, ondo sentitzearen paradigma hipermoderno honetan, oro har ez diela oso ondo kabitzen erlijioak, eta badagoela nolabait erlijioen baztertze prozesu moduko bat gaur egungo hiperkapitalismo honetan, ez? Gaur egungo hiperkapitalismo honetako kultur industriak,
hau da zinea, antzerkia, pixkat guzti horrek, eta hedabide handiek ez dutela bereziki erlijiotasuna, erlijio tradizioa bultzatzen, eta gehiago bultzatzen dutela beste ongi izateari lotutako espiritualitate mota hau. Dena den, ikusi beharko dugu, honek nola evoluzionatzen duen, ezta? Baina, uste dut, gogoeta soziologiko hauek ere pertinenteak direla gaur egungo espiritualtasuna eta religiotasuna kokatzeko. Eta bukatzeko, azkenik, bukatzeko, hauxe, ezta? Fenomeno bat gaur egun gertatzen ari dena, eta da, erlijio tradizio handien arteko elkarrizketa, ezta? Lehen esan dugu, bakoitza bere kontinentean eta bere tradizioa garatzen egon da hainbat mendetan, eta orain, azkeneko hainbat hamarkadetan, mende batean esan dezagun, erlijioak elkarrengandik askoz gertuago daudela, bai fisikoki eta bai konexioak askoz handiagoak direlako, eta hor badagoela elkarrekiko errespetua, elkarrekiko elkarrizketa bat, nagusiki erlijioak gehien handu duten sektoreen artean, ez da. Era hor, nolabait planteatzen dena da, erlijio bakoitzean oso gutxi sakondu badute pertsonek, behar bada, elkarrengandik oso urrun sentitu daitezkela, ez? Baina erlijioan zenbat eta gehiago sakondu, orduan da gehiago konturatzen zarela, beste erlijioan sakondu duenarengandik ere gerturatzen zarela, ez da? Sakonean badituztelako oso elementu komun aipagarriak erlijioek. Zentzu honetan, bi metafora aipatu izan dira asko, ez da? Hau da, zuk erlijiotasunaren edo espiritualtasunaren gailurrerantz hurbildu nahi baduzu, hurbildu zaitezkela hemen eskerretik Asian bazaude, edo eskuinetik Europan bazaude, edo erditik Afrikan bazaude, esateko modu da, hau da, tradizio bakoitzaren sustraitik hurbildu zaitezkela, baina zenbat eta gehiago igo, orduan eta gertuago zaudela, bestea ere igo den lekutik edo lortu duen puntutik, ez da? Eta hau bera beste era batera esan da, ez gurpilarena, ez da? Izango baliz moduan erdigunea, sakontasun espirituala, eta ertzak berriz izango litzateke bakoitza non dagoen, ze zibilizazioetan, ze kulturatan, ze tradizioetan kokatzen den, ez? Eta erlijioak esango lukete zure tradizioan zenbat eta gehiago aurreratu eta garatu, ez bakarrik orduan da gehiago hurbilduko zara espiritualitatearen erdigunera, baizik eta baita ere beste tradizioen aurrerapenetik ere nolabait gertuago egongo zarela, ez? Eta, badaude momentu honetan oso gogo eta interesgarriak, baita ere balio digutenak, gizarte multikultural edo plurikultural edo plural hauetan, tradizio espiritual eta ez espiritual, religioso eta ateo eta agnostiko eta mota guztietako tradizio edo burubideak elkarren errespetutik edo tratatzeko. Eta honetan ere, ekarpena egiten dute erlijioen arteko elkarrizketa prozesu hauek, eta bukatzen dut, hasi garen puntuan, ez da? Azkenen esparru guzti hau, arlo existentzialaren esparru guzti hau, galderen esparrua dela, eta galderatik hasi eta galderatik bukatzen dugu, espero dut. Luzeegia ez izatea, zerbaitetarako balio izatea hemen aipatu ditugun oinarri eta kontzeptu batzuk, eta horixe, galderen zai gelditzen gara hurrengo dinamikarako. Eskerrik asko.